Eta zemate egun egon zinen? Ni egun amaik egun guztire. Baionan egon etzen bigun, de gero Madrilen. Da Madrilen egon etzen komisaritzatik, zeuen petaute egun dana. Baina niko baratena zuri karri hotzu nien handi. Osea, espulsauta torri zinen handi. Bai, segidu, segidu. Da lehenengo gobernu zibilera, zeien, Donostin. Da Donostin komisaritzen sartzeko nahuela, jardinetatik isiar eta nire koinetue. Eta zelako lasaitasun emototzen bato batek urtetan han sartzen zauzela atzetik izati jarraitzen dozti hon joko. Osea, ez da, bai, aspirina bat hartu manu, ez da, lasaitasun hartu nagoen. Da gero ja handik Madrilera, Madrilera erungin osan lotute, guruzkoen erutia lan lotute. Ez atzu zu, tranquil, Genon usan, oza, ez dugu martxeko guk, handi bona joko engarri gaitu, ez dugu martxeko. Da, erguin oza Madri, eta iz asidentik ginen, gura horreko kotxiek Bilboko batzuk eku ben asidentik, eta hola, gelitu zin nizi jauzite, zoro batzu moro joten diez, kotxietan. Eta, bueno, han, degero Madrilen eurre, bilostu ninduen. Bai? Bai. Olako, sartu ziren olako hau baten bakarrik ondo bat, eh? Zara zai, gure bat duzu konta da beste garriz. Zin baz? Baina, jaki, nik usten dut importantia dela jentiak agin joizera. Ez dela gauza bat guk asmatzen dugu. Ja. Guk ez dut matzen dugu. Ja, lehenengotan, eta datu eskuzan fitxapillo bat, ez? Fitxapillo bat. Da baten fitxa eta besti fitxa eta besti fitxa eta herriko gaztien fitxa, eta oso gutxan duzu, da ez, da besti, eta ez, da besti, eta ez, da. Eta da, hostien momentu baten, neure fitxie, da oso gutxan duzu, da ez, emoto ez da bellarren dugu eta lurrera. Eta, creo que soy yo sanatzen orduen. Da gero, bueno, gero, honek gero etortu jatzu el tío, el malo, luego el bueno, el que te quiere hacer el policía bueno, que es tu amigo, eta gero, bueno, sin más, hori pasau dira, pasau zan horrek entrevista denak, eta gero, momentu baten, eza hostien, eztien nolako juzio, bueno, bat, bueno, ez da izan, como que han kontau bina bena, la verdad, y todo la verdad, y nada más que la verdad. Da, joder, para ditu policial. Eta ba, eta zan dira, bueno, eta da usarete da, eta, bueno, ez da, kizu, ezer, hango ze pasako grande, eta hori horrek interrogatu dut zu. Bai. Eta momentu batean izala bat erazartu ziren, eta etorri zindanak lidaran, dozen erdi bat ero, eta berde jantzitxe, como si duen kirofano bat zan duen, eta berde jantzitxe. Eta, bueno, epini ustean lako bionbu bat zeuen, eta zaustien. Sartu hor bionbuen, eta zure ropa danak endu, eta bota holan. Bionbu gaine, bota nabaz zen, eta, bueno. Oine urten, klar, eurekatzik aldien, dauz. Eta urten, paretai begira, eta holan urten. Eta zabaldu hankak. Hanka bat altzau, gero beste hanka bat altzau, gero beste esku altzau, gero beste esku altzau, gero beste makurtu, gero... Eta zaten, bueno, alako baten, zazte, bueno, baina... Sentitzen zara, ni bilosipai, baina ni oso gogor neguen barrotik. Zaten, bueno, esto es por mis cojones, honek ez dabe, nahe makurtuko, izak, ez? Eta ni barrutik bain nengoen gogor, baina, claro, sentitzen, bilosi, zauz, bilosi, literalmente bilosi. Eta, bueno, da gero zer, esaten nama nik, da gero zer, da. Da, bueno, ointzatera, bueno, hau, aguntokot, geroku ez dakit, orduen fuerte minaz, por mi hija, esaten nama nada, oza, nire labai ez kalera urte minaz, jamendik, honek ez tostia, menitxiko. Eta, bueno, hori pasau zen, gero anitxinen joan ez dakitzen manen bora, gero dutxo gure nire eztien. Bakarrik edako barrakoi batzutatik, eta eusen, gizona danak, nik zain, nuna horretzen bestak, sol erostea izazate ben. Eta danak, gizona pilo bat eta guk beste leku baten, neskok, baina ni bakarren nengoen erolako txabolo baten. Erolako, sementuzko katxarro baten, zer baten, han. Bi eroidun pasanet joan, eskoletatik pasanet zen, ez egoen komisionista den lekuik, eta eskola batzutatik eta bai. Da, han ipuin batzun dugu esan oianenak, eta idazten dugu ikentzen depora pasetan, baina. Han hor komisaritza sartu nintzen nien gero, ezagoztien preparatako dutxo egin ditzen eta. Ba, joa, nahi, ez den,
dutxa esan eta bera, ena, ez da, esetzi bezin esan, ez nekiz ez da, gu alde batetik, ni pasatu nintzen alde batetik, eta behitu nabar nolan da, kixan pilo bat, akortaz, baltza dugu eusen tartien. Eta sartu ninduen dutxetan, han eusen etxuri dutxan, hori danak ez dira, atorreko, nire guten. Eta, bueno, dutxan ninduen dutxan nintzen hor, toalla bat ezen, ni motxili eta dan erona, motxili eta zera bai, toalla bat bai, da dutxan nintzen, eta handik egun bat urrengo gunien, ero? Urrengo gunien. Ja, zera, sol ero horra erun ninduen. Dekara zeinu, ja, ojo, eta handik urte nabanien, esan nabanien, buuuu, esan nabanien. Eta hori nora erbina behit, eta esatu ez da bauek. Ez, zu sartu zetxuen pakete blando, eta pakete duroku gordo, eta zu pakete blando, eta kalera zoi ez. Kalera noi lasarazta nien, urte nabanienan, eta nien neuken bilurra aurrako egun nien, audientziati libre urte benak, egurra motzioen, eskumako eker urte ben, eta nik oine, nun ete zuen, aben hori ben modun bestien oine egurre. Eta esan ostan hau okizet ez dagoela liute dagoela kaldie eta befatzeko jardinetan niko, ondo urte nagoan nien atien angelitu zan txakurra baina nagoan nola txik. Zerio nago? Hola txik. Korte demangaz, hor gelitzen zaitan ni, etxera.